Kaixo, kepa. Arratsaldeon. Ongi etorri, eskerrik asko, kepa. Eskerrik asko. Bili ere bai, liburuagatik. Eskerrik asko. Hoixe, zorionak liburuagatik nola ez? Bueno, kepa zu kazetaria zara, esan dugu, ezta? Euskadi Irratian kirol esatari entzuten zaitugula. Bai, hortxe garduten geha. Ziaro lan desberdin batian, ez? Han momentuan ikusten ari garen hori kontatzen, batean esan dezagun, eta hemen beste patxada batekin, eta beste lan bat. Idaztea eta esatea oso desberdinak dira, kepa. Bai, nik uste oso ezberdina direla. Batipat, esatea, gure kasuan kiroletan eta nire kasuan zuzeneko emankizunetan, zuzenekoak direnean. Irratian ere, gidoiarekin eta ibiltzen gara, eta orduan ja idazkera bestera batera zaintzen da, baina gurea gehiago da bapatekoa. Eta hau da, esango nuke, justu kontrako ariketa dela. Justu kontrako ariketa da. Eta zer sentitzen duzu zure lehen liburua, zure lehen eleberria eskuartean duzula? Posa ondia egia zen, sorpresa, oraindik ere bai, atera berria da, eta hasiera batean gainera etzen nire asmoa. Nik gehien bat hasi nintzen niretzat idazten. Ideia bat, historio bat sortu zitzaidan buruan, eta nire buruari egindako galdera, gai ote naiz buruan sortu zaidan hau idazteko. Eta hortan hasi nintzen, eta bestelako asmo berezirik gabe argitaratu, eta hori denak ez nituen buruan orduan. Pixkanaka era naturalean joan den gauza bat izan da, horregaitik bidearekin ere asko gozatzen ari naiz, eta poza sentitzen du gehien bat. Eta zergatik 72 ordu? Zergatik izenburu hori? Liburuan atzera kontaketa bat dagoelako, eta 72 orduko atzera kontaketa bat delako. Eta orduan referentzia egiten dio, horri, liburuan kontatzen den horri, edo kontatzen dena gertatzen den denbora atarte horri. Historia aurten gertatuko da, esango dugu? Gertatuko da. Aurtengo irailaren 6an gertatuko da, hor kontatzen dena, ezta? Irailaren 6an, lehorreratze egunean, aurten 500 urte betetzen dira, Elkanok munduari bira eman ziola, eta 2019an 500 urte abiatu zirela. Eta 2019tik, asko entzuten ari gara Elkanori buruz, bidaiari buruz, eta historiagile asko entzun irakurri, eta hor piztu zitzaidan, hor sortu zitzaidan buruan, nire ideia hau, eta hortxe gertatzen da, justu lehorreratze festa egun horretan, festa ari den bitartean, eta aurreko 72 orduetan, hor gertatzen da, historia beltz hau, trama beltz hau. Beraz, Getaria ez duzu aipatu, baina pentsatzen dugu Getarian kokatuko dela, ezta? Bai, ez Getarian bakarrik, azaltzen dira beste herri batzuk, eta atzerriko pare bat toki ere bai, baina bai, Getarian gertatzen da, aurreko orduetan, eta gero lehorreratzean bertan, eta gustatu zait, egia esan ariketa oso desberdina eta berezia polita izan den niretzat, zure herria, zure jaioterria ikusi duzu askotan, herriko txoko guztiak esango nuke, baina sekula ez nien begiratu, begirada honekin. Sekula ez nien begiratu, adibidez, ikerketa egiten ari den polizia baten begietatik, mehatxugile baten, bilaka dabilen polizia baten begietatik, eta kasu honetan horrela begiratu diet herriko txokoei, eta aurkitu ditut, nire historia txertatzeko toki politak ederrak, eta izan da, herriari begiratzeko beste modu bat, jolas bat, batzutan idatzi aurretik, toki aukeratzeko, beste batzutan idatzi ondoren tokira joan, nik nun kokatuan neukan toki horretara joan, eta begiratu, eta ondo dago, edo ez, edo detaile bat ikusi, eta gero txertatu, eta gustatu zait. Aurten gertatuko denaren profezia bat ez da izango, ezta? Ez nuke nahi ala izatera. Ez mehatxu bat dago, eta ez dugu horrelakorik behar. Festa pakean behar dugu, benetako festa pakean behar dugu. Ez. Bestela zerretuko dira zurekin, Kepa. Protagonistak besteak beste Aitor Letamendia, detektibea, eta Idoia Urdaneta zinegotzia. Zer gertatuko da, ez dugu esan, ez dakit zenbateraino esan daiteken? Esan daitekena. Festa baino 72 ordu lehenago, udalean mehatxu bat jasotzen da. Jasotzen da mehatxu bat, esanez, lehorreratzean parte hartuko duen pertsona bat hil egingo dutela. Eta horra abiatzen da ikerketa. Eta, abiatzen dira bi ikerketa paralelo. Batetik, Aitor eta Idoia, Idoia herriko zinegotzia da, Aitor bere laguna da, detektibea da, eta horiek abiatzen dira ikerketan, baina noski holako mehatxu bat dagoenean, polizia ere badago, ertzaintza ere badago, eta beraz batzuk abiatuko dira ikerketan, eta besteak ere bai. Batzutan talka egingo dute,
baina joango dira, era paraleloan, mehatxugile hori aurkitu nahian. 72 ordu horietan zehar. Ez daukate denbora asko, Ez, eta gainera, nik uste, atzera kontaketa horrek berak tentsioa sortzen duela, ez? Falta dira 72, gero falta dira 50, gero eta gutxiago falta da, mehatxugilea aurkitu nahi, mehatxu bat jasotzen denean, pentsa dezakezu, faltsua izango da. Baina, badezpada, egia askoa baliz bezala tratatu behar duzu, eta hori da egiten dutena, ikerketa egiten dute, erlojua atzerak aldoan bitartean. Eta zergatik novela beltza, Kepa? Niri buruan, nik irakurtzen dut denetarik, baina beltza desente irakurtzen dut, asko irakurtzen dut, eta niri buruan sortu zitzaidan historioa hauxe izan da, eta horri tira egin diot. Egia da, niri gustatzen zaidala novela beltza, nik irakurtzen dut beltza, eta gustatzen zait batipat nola harrapatzen zaituen, ea honek harrapatzen duen. Denbora pasa gisa hasitakoa, lehen esan dugu, ez da argitaratu egin duzu. Noiz erabaki zenuen baietz, liburua izango zela? Dena bukatu nuenean, idaztea bukatu nuenean, nire galdera sortu zitzaidan, ez? Zenbaterainoko balio bote dauka honek. Hau zer da, etxean lagunei erakusteko zerbait bakarrik, edo badauka hortik gorako maila, esan dezagun. Eta ona ekarri nuen, Miramona Euskadi Irratira, Arantxa Iturbe eta Nekane Peñagarikan lankide emanien, haiek ibiltzen direlako liburu artean eta idazle artean, eta irakurri zuten, eta ekarri zidaten etxeko lan zerrenda bat ekarri zidaten, nik abola egingo nuke, nik abaldatuko nuke, baina zerrendaren amaieran, baina alegin du, uste dugu merezi duela. Eta horri izan zen, ja beste pausu bat eman zuenean abentura guzti honek. Horretorriko zen, argitaletxea bilatzea, eta askotan ezkutuan, eta lan nekez horiek egitea, ez da? Bueno, haien bitartez, nori deituko diot, nori eskainiko diot, eta Ereineko kontaktua eman zidaten, Inazio Mujikarena, eta egia esan oso ondo tratatu naute, tratatzen ari dira, eta asko lagundu naute, eta baiezkoa jaso nuen, eta baiezkoa jasotzearekin, baina horra abiadura hartu zuen. Ez dizute aldaketarik egin, horrek ez da gertatzen, hau, zergatik ez? Hori irakurtzen duen guztiak proposatzen dizu, bai, proposatzen dute, nik abola egin, beti zure erabakia da azken finean, baina jartzen dizute burukantzazioa, zuk ikusi ez duzun zerbait akaso ikus dezakete, eta nik abola egingo nuke, eta orduan zuk pentsatu behar duzu, eta erabaki behar duzu, bai ala ez. Bestelako laguntzaile batzuk ere izan dira, herritar bati eman nion, herritarren begietatik irakurtzea nahi nuelako, ertzaina den lagun bati, pixkat polizia kontuak eta ondo kontatuta ote zeuden, eta egia esan guztiek eman diote zerbait liburuari, eta guztiena dago zerbait liburuan. Hau ibilbide literario baten hasiera da, Kepa? Auskalo. Ez dakit esaten. Ez daukat beste ideia bat edo beste historio bat hasita hori ez daukat. Baina gustora nabil. Oraindik ez da bukatu eta gustora nabil, gustora ibili naiz eta ez nizuk ez esango la. Hau eta kitxo, hori ez dizut esango. Bai ere, 100% ez dizut esango, baina zergaitik ez. Berriro buruan errotan martxan jarrita zerbait sortzen bada, bai igual bai. Kepa, tramak, historiak, harrapatuko baitu? Hori nahi nuke. Harrapatuko zaitu, Xabier, harrapatuko zaitu. Zenburuak hori iradokitzen du behintzat? Atzera kontaketa bada, mehatxu bat dago, eta gainera dago kontraste handi bat, dago erabat festagiroan dagoen herri bat, jende gehiena festagiroan dago, ospakizunean dago, aurreko egunetan, bai festan eta bai prestakizunetan, eta beste alde batetik dago, jende multzo txiki bat, mehatxuaren berri dakiena. Eta kontraste hori, ez da, batzuk festan, zuek saio hasieran bezalaxe festan, eta beste batzuk tentsio batean, eta nik uste harrapatuko duela, ala nahi nuke bintzen. Xabi, gaur oparik isa jaso duzu, oso kertzatu egia da, bai, gaur oparitu egin diate. Aposte naiz. Irratiko lankideak oparitu diate, eta Kepak sinatu ere egin dit, eskatu dut sinatzeko, eta hortxe daukat, beraz irakurtzeko badukagu beste bat. Hori ere bai. Beldurra ematen dizu, edo errespetua ingurukoen iritziak, ez da erresa norberak sortutako hori, ez da, hola plazaratzea? Bai, sortzen du zera hori, ez dakit non esan, biluztu ez dut izango, baina bai, zure zerbait denen aurrean jarri, eta baina beldurra ez, gehiago daukat, atera berria da esan dugun moduan, eta gehiago daukat orain gogoa. Bakarre batzuk ja bukatu dute, irakurri dute, eta orain artekoa jaso dudana ona izan da.
Gero hurbilekoak irakurtzen dutenean, beti pixka zure alde bezala, haizea alde, baina oraingoz ondo eta gustora nago. Gehien batakoak gogoa beldurra baino gehiago.